Gabon pilota sale, Gabon Zaldibartik eta eskerrik asko gaurkoan ere Olazar txapelketarekin bat egiteagatik gaurkoan ere astero gertatzen den legez bi partida benetan interesgarri eskainiko dizkizuegu. Hasteko Kaiolako partida Ituarte eta Egigurenek jokatuko dutena eta ondoren binaka besteak beste duela 2 urteko txapeldunak ikusteko aukera izango dugu. Matak eta Hiruretak jokatuko dutelako, Matak gainera iaz azpitxapeldun izatea lortu zuen. Enrique Agirrebeitia, Gabon! Gabon! Bueno, edarra datorrela jaialdia eta esandakoa, duela 2 urteko txapeldunak lehian eta hauek, gerra emateko gertu egongo dira, ez? Bai, bestipe, Oletxe eta Liceagak oso partidu hona jokatu neurko eliminatu joan da, oso partidu ikusgarrize da ondo da biz. Bai, ni pentsetot Mata eta Hirurita, oin urtebiko txapeldunek, atakein da antzera ibiliko di, bai defensan hobeto ibiliko di Gorrizek eta Gorrizen aldera jungo dela pentot. Bueno, hori, esan Enrique. Pareja zietza bier zietza egiten da benadi Gorrizek. Bueno, hori, gero izango da, legia, jaialdiko bigarrena, aurrez Kaiolako ikusteko aukera izango dugu, bigazte doatxu, eta hauek ere, zeresana emango dute Egiguren eta Ituarte hariko baitira, nor baino nor gehiago, esan dakoa, gaur ere ez gara aspertuko, eta gusto baduzue, egin bat gurekin. Bueno, jaialdiari hasiera emango dioten bi pilotariak dagoeneko gertu dira, epailearen deia ere jaso dute, Gerriko Gorriz, Iker Egiguren hariko da, 2003ko pilotaria, 2003an jaiotakoa eta Gerriko Urdinez, Faben Ituarte, atxondokoa, hau 2004koa da, hortxe paseioa egiteko gertu, Eta partida benetan interesgarria dator, Enrique, batetik Iker Egiguren, Julen Egiguren, profesionalaren anaia, azpeitiarra, eta hor biztan da, tradizioa dagoela, azpeitian pilota tradizio handia dago, eta Egiguren familian ere bai, eta Ituarte ere zeresana ematen ari den pilotaria da. Ituartek temporada bat oso nada du, eta ikusti bino ez da, bizkezen txapelketa irabazi ban, da hemen aurrerako partidu oso ondo jokatu ban. Da gaur nipen kontra dizu apur bat gogortzu dekola, partidu gogorrengo da lapen. Era zuen bizekin bileti ondo, Ituarte tantu ditzen asko, jugada asko ditzen da. Beraz, aspertu ez gara aspertuko gaurkoa? Ez, aspertu ez, da Egirurenek, nipen Egirurenek guena gehiagin gontzala eta hortik besti galtzekin tantu dute, honek apuntak. Hortxe, biroketa ariketak egiten bi pilotariak, lehen zakea, zozketak, Leon Castilloak horrelaxe erabaki dulako, txapak horrelaxe erakutzi digulako, Bizkaitarraren aldeko izango da, Faben Ituartek izango du lehen zakea egiteko ardura, eta dagoeneko guztoko pilota aukeratu ostean, errestoan Iker Egiguren pilota eman dio Fabeni, eta hau zakea egiteko gertu hortxe. Faben Ituarte bai hartu eta lehen tantoaren bila eskerparetetik ondo atera zaio Egigureni, eskerrarekin errestuan ondo, orain esker Sotamanoz entregatu egin du, refektuarekin jokatzen ahalegindu da, baina ez tego zondirik egin pilotari, eskerrez Egiguren, pilotak da ona orain, bostetik Ituarte, eskuina sartuko da Egiguren, eskerra izan arren, hortxe da indarrean, Ituarte behartuz, dominatzera pasatzeko aukera Egigurenek, momentuz botera jokatzen bi pilotariak, aire sartuko da orain Egiguren, erdi-erdiko eskarre gantxoa, orain behartuta, baina ondo moldatu da Egiguren, Faben Ituarte dominatzen, behartuta Egiguren, zer egiten duen boleaz, indarrean jokatu du, behartu egin du Egiguren, honek altxatu, Fabenek nahi duen egiteko aukera, erdian eskerrez deja da egiten. Egin du da, dejarra azkarra izan da, ondo botatakoa, baina txapa, jo du horren bestez, lehen tantua gorri pat eta hutsa Enrique. Bai, tantua oso ondo botata onda, bai, ez urte txarra, txapara urtotzat da, tantu gogorran, lehenko tantu izateko, ona jokatu da. Landutakoa izan da, bi pilotariek izan dute, dominatzeko aukera, eta orain arte, botera gehiago, airez baino. Orain arte botera gehiago, airez bezartuko dira. Iker Egiguren, Julen Egiguren, profesionalaren semea, anaia barkatu,
eskuina, nagusia, profesionaletan ari dena, Kaiolan promozio mailan azpitxapeldun izan berri, eta Gaztea Berriz eskerra. Sakean Egiguren, eskerrez Ituarte, Egiguren pilotaren bila, hirugarren kuadroan esker gantxoa, bizi, jaso Ituartek, baina entregatu eskuina sartuko da Egiguren, deja da Zabalean, ez da ondo botatako izan, orain eskerre gantxoa Zabalera, deja da kontrasoan Ituartek, eta nola engainatu duen hor, ez du behar den moduan gurutzatu Egigurenek, pare bat aukera izan ditu, baina ez ditu aprobetxatu, eta gero Zabaletik deja da Ituartek, deja da onan, neurtua polita izan da, bana marka gaiuan. Ba, llegan engaina bineo, apur bat Egigurez ez, lehenko pausu inja gatu morun eta gero atzera, eta ez da ondo ikusi piloti ez da zai, herri ondo. Ituarten aldetik ondo ine, gadi. Bueno, bortxe, banakoa, momentuz bitanto polit ikusi dugu, ia ba, zer eskaintzen dugun neurketak, baina zira polita izan du hortxe da, Ituarte zake egiteko gertu atxondoko Gaztea. Bai hartu, eskuinez eskerparetaren bila, restoan Egiguren, hiruan eskerrez jarriko da Ituarte, Egigurenek ere eskerrez, txokoan utzi du orain Ituartek entregatu egin du, Egigurenek ere ez dio bak osondirik egin pilotari, orain Zabaletik Faben, eskerrez jaso Egigurenek, boleaz bipareta Fabenek, Zabaletik indarrean eskuinez bikain Egigurenek, botela azterrean jo behar izan du pilota behartuta Ituartek ezin jaso 2-1 Egigurenen alde. Bai, oinguen betantu ondo joka dute, azkenengo pelotan atropillo injut, botela azterrein joten junda, bai ez dago arro. Bai, eta Egiguren berez eskerra da, baina eskuinarekin ere bizi ematen dio, honi behartu egin behar zaio, eskuinera bestela honek eman egiten dio eskuinarekin ere. Bai, eskuinak, eskertitza izan arren eskuinak pelotan egin. Bueno, hortxe da, Egiguren sake egiteko gertu. Bai, hartu du. Gaur egungo eskerrek, urtetik urtera gero eta eskubi hobea dute, ez da sasoi bateko eskerren moduan, orain eharra sakerreztuan nola joan den kantxaren erdian Egiguren pilotaren bila eskerre gantxoan neurtua txapagaineko ezin ezer egin Ituartek 3-1 tantu bikaina jokatu du Egigurenek. Hola nein ezkero, zaila da repetir. Hola joan den, lehenengo sake ona, eta gero bit erdian, kantxaren erdian. Etzen erreza, horre kantxaren erdian egiten dira errematek, ez dira samurrak izaten, baina... Ez da leku larra egiten Zabali, baina ondo uste du. 3-1. Egiguren aurretik, horda Iker, sakea luze, Fabenek eskerrez errestuan, botera jarriko da eskuinez Egiguren, Faben, bostetik, txokoan emoztu, eskuinez Egiguren, Faben erasora pasatzeko aukera, eskerrez indarrean, barruan da, baina ondo moldatu da defentsan Egiguren, beste bipareta, bere eskuinaren bila eta nola atera den pilota. Botera jarri da Ituarte, baina hala ere eskerrez sekulako bipareta legezarrekoa, baina bote eman duenean sekulako abaia hartu eta igerri egin dio Egigurenek, baina ezin izan du eskua sartu, sekulako abiaduran atera da pilota. Sekulako abiaduran, da ingerra ondizaz. Lehenengu ondo jodau, bigarrenien eskerreko ruman pikadure itza peloti oso zaila errapeta. Gero behien boti inaganien tietu inagoen Zabala eta ingertzukota. Bai, eta lautik egindakoa izan da, ez aurretik egindakoa ez, lautik botatako izan da, eta bizi atera zaio pilota eskutik Faben Ituarteri. 2-3, oraindik ere Egiguren aurretik. Utxe da, Ituarte egin du, sakea da, eskerrez ondo Egiguren, botera jarriko da Ituarte 3-erdian, txokoan deja da, atera egin zaio, jaso egin du Egigurenek, defentsan ondo, esker gantxoa indarrarekin Ituartek aukera ona zuen, baina ez du behar de moduan gurutzatu, zuzenean kontrakantxara 4-2. Bai, goretik jo behin jaut, prisak agaibildape tantu iteko, da ez da ondo sartu. Indarrean ikusi dugu horre Faben, eta ez du asmatu, ez du behar de moduan gurutzatu, eta azkenerako... Egiguren Zabalien onda egon, eta ondo joezik entregadi izan, Zain egoten da Egiguren. Badaki zer bilatuko dion aurkariak eta antxe egoten da, Zabalean zain. Hortzea, sakean Egiguren, sake hona da, eskerrez ondo Faben, Egiguren pilotaren bila, esker gantxoa bizi, ezin jaso. Akaso ez da izan, erabat guztiz gurutzatutakoa, baina indarra hondiarekin egindako errematea izan da, eta
eta defentsan lanak Ituartek azkenerako 5-2 Egigurenen beste tantu bat. Izaki errestautu horraino guteko eta lanak Ituartek. Bueno, momentuz Azpeitera ondo jokatzen. Azpeitera ondo besti bai, Ituarte ondo jokatzen da, batzuk urtotzen falta, bai, klar, behorren joku da. Hori da. Asko arrizgatan dut, ondo urten ezkero, basustu motetu. Bai, eta norberan jokoari sekula etzaio uko egin behar. Hor da, errestuan ondo Ituarte, botera jarriko da Egiguren, pilotaka da ona, aurkaria behartuz. Ituarte ezkerrez Egigurenek zer, zabalean bikain, kantxaen erdian, botera jarri da, baina ezker paretean preso zegoen Ituarte eta nola gurutzatu duen, tanto bikaina 6-2. Oso ondo ingo, bezokakuen, txak zabalera. Ez da erreza, Ez da erreza, zarri esaten dugu, orain, askori ikusten diegu eta badirudi erreza dela, baina hori egitea zaila da, nekeza da. Askori ikusten dut, da ona nahi. Hori da, oso ona diren. Telebistan agertzen direnei, ez da? Sentipentan da balantzi dela, bai horreko zokitia. Oso zaila. Ez da erreza. Sakea Egigurenek, errestuan Ituarte eskuinez, Egiguren pilotaren hau ere, sake errestuan, oraingoan txokoan ustea erabaki du, deja da bizia, motza, eta ez dio denporarik eman Ituarte iristeko, 7-2, aitzakiarik gabeko hasiera Iker Egigurenek partidari. Bai, eta partidua zulo hundi jaitza, Aitaren batean, gainera. Bosteetantun aldi hartzi holan lehengotan asko da. Egiguren batean kontra. Eta ondo jokatuta, Bai, beroi da, seguru, eta Ituarte balitze, honek itetu abixarako onak, eta gero... Danetik egiten du, ez da? Danetik egiten du, Egiguren segurutxoa da. Egiguren seguru da. Hortxe da Iker Egiguren sakea egiteko gertu. Ezkerrez, Ituartek eraman Egiguren botera, bitardian luze jokatu du lauan Fabenek pilota zabaleratu orain boleaz bipareta efektuarekin berriz Egigurenek, eskuinarekin, sekulako bipareta efektuarekin, txalo zaparra da. Armaiatik 8-2, haze tantoa jokatu duen Egigurenek, haze partida hasiera egiten ari den, Iker Egiguren 8-2 aurreratu da, baina den ari da ondo egiten. Ondo, Ormabizeko oso ondo ditu. Bai, eskuinez Ormabia, aurrez ezkerrez txokoan hilda utzi du, ezkerre gantxoa gurutzatzerakoan ere asmatzen ari da, ondo jokatzen ari da. Bai, ondo jokatzen ari da. Eta beti da posgarria, pilotari bat ondo jokatzen ari denean, ze bestatutan gertatzen da, akaso aurkariaren opariak eta baliatzen dituztela, baina gaurkoan meritua beria da. Bai, meritu beri da. Bera da, ondo jokatzen da. Ituarte petantu donak itu batzu, baina, ezin ja. Ara, eta Butillero, Anaia. Julen hortxe, promozio mailako azpitxapelduna, joan den larun batean Labriten, txapelketa bikaina jokatu garren, ezin Iker Salaberria mendean hartu, baina berriz ere, Morales gainezka, sasoitxarra pasatu ostean, eta indarra hartuta, eta oraindik ero 20 urterekin bide luzea egiteko moduan, ez? Bai. Hortxe da, sakea egiteko gertu, Iker Egiguren, anaietan gazteena, partida hasiera bikaina egiten ari da. Hortxe da, bai hartu, ezkerrez pilota luze, errestuan Ituarte, errestu ona, benetan ona, behartu egin du, ia zeira ekarri du Egiguren, Ituarte orain, behartu zorkaria zabalean, jaso egin du, eta ondo gainera, kendu ere bai Egigurenek, luze jokatu du Egigurenek, ezker paetan sartu egin zaio, efektua eman dio bere pilotakadari Egigurenek, ezker paetan sartu egin zaio, ezin jaso Ituartek 9-2. Ez joteko zazoin Ormara, kuntxako eta getxo intxein balotza ba, urten gotzan, urtetak gazti, beste egitea. Ordu da egin du, edo itxaron edo sartu, eta azkenean sartzea erabaki du, eta... Zazo txarri sartu da. Ezker paretean pega inda zegoen, eta ezin ba, azkenean Ituartek jaso 9-2. Iker Egiguren nagusi, momentuz, Olazar txapelketako partida honetan. Sake luzea, ezkerrez Ituarte botera jarriko da Egiguren. Bostetik, eskuinarekin ezker paretaren bila. Arra, Fabene, arra, lauterdian jarri da, ezkerrez.
eta nola zabaldu duen indarrarekin txapagainekoa edarra izan da tantoa, edarra tanto, holako gehien badaki. Eta zuzena Saskira. Ez da kasualidadi hori hor egiten badaki. Hori gauza handia da. Bai, horre etzen rez, hori da. Ezkerranka, bosteko marra zapaltzen zuen, eta hala ere, nola zabaldu duen, aukerarik ere ez dio eman, aurkariari 3 eta 9. Oraindik ere, abantaia polita dauka Egigurenek, baina neurketa hasi baino ez da egin. Sakean Faben, sakea da gastuan ondo Egiguren, Fabenek ezkerrez pilota zabaleratu, etengabe Egiguren zabala eskuina bilatzen ari da ditu arte. Orain ere bipareta, iger egin dio Egigurenek, gero luze txokoan Fabenek, altuera eman, bere buruari denpora eman gurazioan Egigurenek, baina ezkerrez ies egin dio pilotak, kontrakantxara 4 eta 9. 4 eta 9. Bai, lartxo altza dut, paseti errenganetik apur bat altza dut gora eta edo kanpo da. Hemen kontu izaten da, norberaren doaiak aprobetxatu eta aurkariaren gabezietan indarra egin eta hori xa alegintzen ari da Fabenez, etengabe eskuinera jokatzen ari zaio Egigureni. Bai, izutzen di bat ez da lehenengo partidu zenko. Hor da, Faben sakean, ezkerrez ondo Egiguren, pilotaren bila Faben, ezker gantxoa zabaletik Egigurenek, pilota atzeratu eta luze egi, lautardian pasa, luzegi 5 eta 9. Nahiko garritzu dugu, hori peloti izti, justo izendan pasa. Begi hona izan du, Horre, bai, pilota atzeratzen ahalegindu da, goiko losa baliatuz, Faben behartzen ahalegindu da Iker, baina bere alegina luzegi, 4 eta 8, takada egindu Ituartek eta lautantora gerturatu da, 5 eta 9 beste sake bat, atxondokoak, ezkerrez ezin, ezkerpaetetik bizi atera da pilota, 6 eta 9 sakez egiten duen lehena, Enrique. Bueno, egiten duena erutoko ez dugu, nik esango nuke ez da, bela sartu Egigurenak, ez dugu ezkundo ondo sartu. Bueno, eta zuzenean, aurkira, anaiaren gomendioak entzun, eta batez ere aurkarien erritmoa mostera. Partida apur bat aldatu egin da, buruz-burukoetan askotan esaten du sakearen jabe denak, bere pilotarekin eta sakearekin, takadak egiteko aukera izaten du, eta bakoitzak bere pilotarekin momentu aprobetxatu du. Bai, beren pilotarekin saki izaten da, bentak handizo, saki egiten da. Pentsa, bana egon da neurketa, gero 8 eta 2 aurreratu da Iker Egiguren, 9 eta 3, 9 eta 6 orain, 6 eta 9. Hendik ere, 3 tantoko errenta du Azpeitiarrak, baina gerturatu egin zaio, atxondoko gaztea. Reyes Azkoitia, Astero Legez, bere eserlekua. Quieto. Miguel Etxanizen hortxe dago. Bueno, deno gaude, Enrique, deno etorri gara gaur ere. Geitxu, no, behin. Sakea Fabenek, ezkerrez jaso Egigurenek, pilotaren bila Faben, nahi duen egiteko aukera, txokoan luze, jokatzen ahalegindu da, apur bat atera egin zaio bere alegina, eta horrek denpora eman dio Egigurenik, gero eskuinarekin biparetan berriz ere efektuarekin nola egiten duen jokaldi hori, Oso ondo, Igerri hotza behan dutxo, eta gero zein harrapa. Igerren alde sortxe, efektua baliatuz, nola egiten duen jokaldia, eta bikain amaitu du, ez du behar den moduan gurutzatu. Eta gero besti behan dutxo, reflekutan bizkorra izta ebili. Akaso entzuen esperoko, edo beste zerbait esperoko zuen, edo kontua da ez duela erreakzionatu eta gero garesti ordaindu duela. 10 eta 6. Aurretik Iker Egiguren. Hor da Azpeitiarra. Sakea, ezkerrez, luzegi. Beraz, bigarren sake bat egin beharko du. Beti gora saka egiten dut, beti gora apurua saka euskero pasa iti erreza. Bueno, baina, bigarren aukeran zein erabaki hartzen duen. Egigurenek kontantoko errenta dauka. Errenta polita da, baina ez da erabaki garria. Ez, erabaki garri, pentsakuz. Sake egin du, arruan.
Arrestoan Ituarte, eskuinez bipareta, beste bat, nola aprobetxatzen duen, kantxaren erdi hartu, eta aukera duenean eskuina bikain sartzen du, efektuarekin bipareta, eta behin bote eman ostean ez dago zereinik, 11-5. 11-6 barkatu. 11-6. Bueno. Bitxe da, asko arrizgarrara, Baina, egigureneko beto ustotza, egigureneko jugada batzuk inarren harrapa bitxotzaz da, Ituartek harrapa bitxotzaz. Hortxe da, sakea egin du egigurenek, sakea da 12-6. Bueno. Berriz ere, zeitantoko aldea, Enrique? Zeitantoko aldea, berriz ere. Eta ingo du, beste takaratxun dago nina Ituarteko. Zer falta zaio Ituarteri, neurketan sartzeko? Zertan usten duzu ari dela kale egiten? Nietzako ibilten behan dutxoa arranketan dute, pelotei harrapetan da bila txartu. Hor da Iker, sake egiteko gertu, erdi-erdiko sakea eskuinez Ituarte, botera jarriko da Egiguren, eskerrez indarrean, Ituartek zabalean zurua dauka, ez du behar da moduan gurutzatu, bipareta beste bat efektuarekin, iritsi egin da horrengoan bai Ituarte, eta nola egin duen eskuinez pilota esker pareterantz bidali, hor bere burua lurrera botata Egiguren alegin du da, baina zin eraman horrengoan bai, igerri dio, eta tantoa egitea lortu du Fabenek. Egiguren gauza gatxain jau, pelotei hormada duela salto inge, atzikia da, hormada heldu bino lehen joti ez da, eta izen erreza. Txein balotza hormi joten, igul hormi jota bera jauziko zen, baina urten gotzan segurua. Azkenean arriskatu egin du eta... Arriskatu egin dut, ez da garrafo. Ez da. Leku. 7 eta 12. Ituarte sakea da, bebetik egindakoa, jaso! Egurene, bipareta baina entregatu ze Fabenek eskuinez pilota atzeratu, bikain nola gurutzatu duen, egia da, errestoan, hortxe justuko izan dela, horiek gatxak izaten dira, zaiak izaten dira, urrengo pilotak da jo behar duen arentzat, eta ia tantoa egitetik, bere burua saltzera pasada Ituarte, eta gero eskuinez pilota bikain gurutzatu du Egigurenek, ezin ezerregin Ituartek, 13-7. Horri gertako bentaji gehiago dana Egiguren, defensan bera da gehiago. Astoi sorta hundirik izan horre, horre txapainekoak gaizto jartzen dira, gainera efektuarekin ateratzen dira, eta... Atakien Ituarte gondo da bil, defensan... Gehiago kostatzen zaio. Gehiago kostatzen zaio, beste. Hortxe da, Iker Egiguren, sake egiteko gertu, luzea da. Ezkerrez Ituarte, Egigurenek ezker gantxoa bikaina, nola joan den pilotaren bila, eta horrengoan bai, gurutzatu du, Angelu aproposa eman dio bere pilotakadari, 14-7 edarra tantoa, Enrique. Bai, oindun bedarra tantoa. Ondo jokatzen ari da, Egiguren. Bai, Egiguren ondo. Ezkerre, sakarrez da holan, ezkerre ondo zabaldu ezkero, minen dizekin. Bueno, hortxe, sake egiteko gertu. Iker Egiguren. Esker paretaren bila, Fabenek eskerrez, ondo restoan, boleaz harriko da Egiguren. Botera Ituarte, Egiguren pilotaren bila, txokoan entregatu egin du efektuarekin. Nik entregatu egin duela esan du, baina efektuarekin sartu egin da, eta gaizto jarri dio, Orman. Efektu hundizaz, Bai. Intentzioarekin egindako jokaldea izan da. Eskerreko hormati metro bat inguru jodut, atza Orman akunda efektuaz da, efektu ondo monda. Hori da, ez da horre defentsako jokaldea izan, baizik eta erasorako jokaldea izan da. Apurua behartu da, sartu da, baina gero efektua eman dio, eta... Emon imisako ala nahi dien, behartu eta sartu eta efektu da. Bai, horre teknika hona duela erakutzi du, Egigurenek. 15-7. Azpiten ere ez da ba, pilotari falta, Oin urte batzuk esaten zailezala azpeitizen pelota ez urtetik, baina. Lehen azpeitizen urtetan, azpeitizen. Oin alrebez, oin azpeitizen behit azpeitizen ez. Berditarrak eta Egiguren tarrak eta, hortxe. Erramaten. Herriartekoan ere protagonista, urtaskoan. Beharra, Faben oraingoan bai, eskerrez pilota zabaleratu egin du, Egiguren behartu eta tanto ona jokatuta 8garrena lortu du Bizkaitarrak. Zabaldu eta luzetu gana da, atzera. Behartu egin du aurkaria. Ondo jokatutako izan da. Orain bai asmatu egin du,
aurkitxora dator, botilloaren aginduak jaso, atxen apur bat hartu, eta Egiguren ere bai, atxen hartzera. 8:15, oraindik partida dago, Enrique? Bai, egon leike, ego ez dakik zelan segituko da. Hemendik aurrera asmatu egin beharko du, Fabenek. Bai, bene pasartetan badu lehenko moduko beste lau bostantuko kajadatxoa, bueno, atza urratuko da eta esperantzi mongo da. Aber zelan reazionetan da. Bueno, bi pilotariak euren botiloen aginduak jasoz, bitartean, astero gertatzen den moduan, armaietan giro polita. Gente asko. Bai, gente asko, bai. Hori da, eta jardunaldiak aurrera ginala, orduan eta gente gehiago. Gente gehiago. Eta dudarik hor. Ostegun gabe batean gabe kamarrak izeteko. Eta ja negu giroan gaude. Bai, horretanok ikusi jen, Bai, baina plan edarra. Horre, Enrique, pintxopo eta apur bat egin, da ero frontoira. Hori baino, plano hobea horiek eguen baterako, ez dago. Ez dago, bueno, hortxe da, Ituarte, sakea egiteko gertu. Sakea ona da, zeit erditik ezin ona da, baina ondo atera zaio Egigureni, akaso eusteko modukoa zen, baina... Bai, eusteko moduko zen, bai, eskun sartu diako, eta eskun atzi hotza eta bere urtutza. Bai. Bueno, hortxe, 9. Ituartek. Bederatzi eta 15. Bai, beste tantu bat edo bidiken gotzaz, partidu sartutatzea. Bai, asmatu egin behar, baina asmatzen baldin badu, aukera izango du. Asmatu leke, honek asmatu leke. Hor da Faben, sake luzea da, eskerrez Egigurenek, pilotaren bila Faben airez, esker gantxoa, erdi-erdikoa ez du asmatu, eskerrez luze Egigurenek, esker gantxoa horrein indarrean Fabenek ondo defentsan Egiguren, bote boleaz Faben, gero pilotaren bila joan da orbit erdian, txokoan usten alegin du da, baina ez du asmatu 16 eta 9. Ez da gazartako behin pelotek. Oin intentzen ona izan da, txokun ondo itxibalo defentuaz, tantu politxe bai, Bai, aukera izan du, baina ez du asmatu. Ez da asko asmatzen ari gaurkoan, Ez que kontradizu gehiago asko asmatzi zaila duzen egiten da. Bai, hori ere gertatzen da, bai. Ez dago hemen sekreturik, ez dago milagrorik egiterik, Hemen ez dago milagro. Nobera aixin aldera da bilen nien, ondo. Beste aldera jarten da nien. Bai, apur bat behartuta egon ezkero, Bai. Lanak. Iker Egiguren. Luze jokatu du, eskerrez Faben, esker gantxoa Egigurenek, Faben behartu, honek eskuinez ondo bildu du, botera jarri da Egiguren, pilota atzeratu, Fabenek esker gantxoa, Zabaletik Egigurenek efektuarekin, behin eta berriz efektuaren bila, baina oraingoan ondo Faben, eskerrez botera, boleaz txokoan, bikaina Ituarteren tantoa, Pelota bolea edarra jo, inmundo eta txoko. Indarrean, bai, hori lehenengo behartu egin du aurkaria, Zabalera bikain botera jarrita, eta gero aukera izan duenean, bigarren kuadroan pilota txikitzeko aukera izan du, hortxe ikusi dugu, nola behartu duen Iker Egiguren, honek eramatearekin nahikoa lan izan du, ondo defentsa, baina gero aukerakoa zuen Fabenek eta Goiti bere indarra emanez, 10. tanto egin du 10 eta 16. 10 eta 16, bastante hueco niño, bai, bueno, takadatxo bat inozko hiru tantuko batza partidun sartzeko modu. Eta Egigurenek ia beti, pilotakada guztietan beti efektuak eta erabiltzen ditu, beti nahazten alegintzen da, Bai, ere nitxotza harutzen utz. Bizi mobitzen da bazko pelotia. Sakea da, eskerrez Egiguren errestuan, ondo, Fabenek nahi duen egiteko aukera, txokoan luze jokatzea erabaki du, botela azterran bikain Egiguren, orain botela jarriko da, txokoan eskerrez mosten ahalegin du da, asmoa baizen ona, ondo botatako izan da, baina txapa jodu 17 eta 10. Arriskatu egin behar, eta arriskatzen denean horrelako gauza gertatzen dira. Arriskaten bidertantu egin da nien, da arriskaten denien hola guzeta ez da. Ondo jokatu du, ezin zailo ezer esan, baina... Ondo bototan, da, txartu urtutza, bai, ez da izan txarto jokatiko pelotia. Bueno, 17 eta 10, zazpitan duko errenta erosoa dauka Iker Egigurenek. Bai hartu, eta ordoa pilotaren bila. Luze jokatu du, dorrestuan Faben, botera jarriko da
Iker, Zabalera indarrez, ondo bildu du, eta atzeratu gainera Fabenek, ezkerrez orain txokoan luze Egiurenek. Botera orain bi pilotariak, lege zaharrean, txokoan utzi du Fabenek, Igerri indio Egiurenek, efektuarekin txokora Azpeitiarrak, orain bi pare eta Sotamanoz, baina bere alegina beheko koltsoira 11-17. Bai, intentzio hona eta tantu hona zan, buena izen baditze, tantu leganti, Sotamano zolan hartute efektua zormabez joti, txapi joan ondota. Bai, hirugarren kuadroan, kantxaren erdian, aukera zuen, ezker paretean zegoelako Faben, eta eskuinez, efektuarekin bipareta egiten ahalegindu da. Orain arte denak asmatu ditu, biparetak efektuarekin, botera izan dira, baina orain Sotamanoz, ezin, Iker Egiurenek tanto egin. 11-17. Aukerak amaitzen ari zaizkio, Fabeni, aprobetxatu egin behar du. Partida aurrera doa, Enrique. Bai, 17-11, a ver. Hor da, sakera, Fabenitu arte, atxondokoa. Sake hona. Bai, errestoan, ondo. Ikain Egiuren botera jarriko da Faben. Indarrean, baina gurutzatu gabe bipareta efektuarekin. Bikaina berriz ere eskuinarekin. Laugarren bipareta efektuarekin Egiurenek, eta benetan ondo menperatzen duen jokaldia da, ze lau tanto egin ditu, eta esan dako indarra ematen du eskuinarekin, eta behin eta berriz ezustean harrapatzen du aurkaria egia da, Fabenek ez duela nahikoa gurutzatzen, eta horrek aukera ematen diola Egureni. Bai, eukarako peloti hartzen da benien. Ez du barkatzen. Ez du barkatzen. 18-11. Bueno, pilota aldaketa. Zein aukera egin duen esan dio Egurenek Ituarteri. Eta berriz ere, tantoa jokatzeko gertu, bi pilotari gazteak. Oraindik, 20 urte bete barik, fantasi bestea. Atak, hemen zile bestia, Zortzi. Saltzo edarra. Bai, karagarria. Nahiko benuke geukere hori, baina Enrique pasau zen da aurre egin behar. Hor da errestoan bikain, Faben, botera jarriko da Eguren, txukoan luze. Ez da gizerre egiten alegin dudan, Ormabixak ezkerrarekin, ez? Oso behartuta, 19-11. Ondo urte malotza, preso hartze txindago barruen da... Partida hasieran asmatu du, antzeko jokaldi batean. Baina, oraingoan ez du asmatu. 19-11, ez da gipanik, Faben Ituarte amore ematen ez te den hasi. Amorez, arrezga ikusten da, ikusi dugu, ezin jabela eta arrezga urtetan motza, eta ez motza, kale. Hori da. Baina alegin du barik ez da geratuko, ez da? Ez. Hor da, sakea, Egurenek, ezkerrez, ondo Fabenek, ezker gantxoa Egurenek, Zabaletik, Faben, botera jarriko da Eguren, pilota ezker paretean luze, orain kantxaren erdi-erdian, bi pareta, berriz ere preso harrapatuta txokoan Faben, ezkerrez bi pareta, zuloa ikusten du errez gaurkoan Egurenek, eta oraingoan ere bikaina amaitu du, 20-11, hortxe ikusten dugu errepikapena, nola kantxaren erditik, bi pareta egin dion, eta... Ikusi bakarrik ez. Asmatu egiten, asmatzen ari da. Partida benetan borobia jokatzen ari da. Aitzakiarik gabekoa. Aitzakiarik gabekoa. Bueno, 20-11, ari da irabazten. Iker Eguren bitanto baino ez. Neurketa irabazteko, hortxe da sakea. Bartek ezkerrez erantzu, pilotaren bila Eguren, ezker gantxo indarrean. Zabaletik jaso, Fabene txokoan deja da Egurenek, entregatu egin du bipareta, indarrean kanpora, horre aukera hona zuen kontrola zuen Fabenek tanto amaitzeko. Ondo jota da, baina ingerlartxo, zabaltxo baino, edo beratxoatik edo... Behartuta zaude, markaioak eragiten duen beharra da. Bai. Eta horrelakoetan, Arrezketan ez badu ezitza tantiki. Arrezketan badau eta txartu urten, ez da zer. Eta beste egoera batean erraz amaituko zuena, behartuta zaudenean, ez da ateratzen. Ez da ateratzen. 21-11, azken tan zakia egiteko gertu. Iker Eguren, Azpeiter gaztea. Partida bikaina jokatuta, 22 bidean. Sakea egin du Egurenek, ezkerrez Faben Ituarte, luze jokatu du.
Botera jarriko da Iguren, bipaletaren bila, zabaletik moztu Faben Ituartek, jaso Igurenek, aukera txokoan luze jokatu du Fabenek. Beste aukera bat, boleaz behartuta, jaso egin du Igurenek, tanto amaitzeko aukera dauka, hortze da luze txokoan, efektuarekin ezin eraman Faben Ituartek eta azkenerako garaipen argia lortu du Iker Egigurenek, 31 minutuko neurketan 22 eta 11 irabazi dio Faben Ituarteri, bana egonda markailua, partiako berdiketa bakarra Herrike, gerora 7 eta 1, 9 eta 2, 9 eta 6 gerturatu da Ituarte, baina gerora 13 eta 7, 16 eta 9, eta azkenerako 22 eta 11 itzakiarik gabeko garaipena eskoratu du Iker Egigurenek. Lehenengun hartu dut zazpitantuna bentakia, Arizek zertu du bentak handize motza. Autiz palaua, beste zozer zengo, lehenkotan zazpitantu hartzea, bentak handize moti dira. Bai, eta partido bikaina jokatu du eta pentsatzen dute gustora egongo dela Iker Egiguren, bian haietan gazteena, bator, gure batetik bestera gurean izango dugu Azpeitiar gaztea, gustora mutila, lan bikaina egin duelako, eta ia zer kontatzen digun. Iker, Gabon eta zorionak. Eskerrik asko. Bueno, 22-11, partido biribila jokatuta, garaipen argia lortu duzu. Bai, hasieran bilo gozondo hasia, da gero hor takada bat egin dut, 8 bilo jarri naiz, da alde horrek partio zehar gauza asko eman dizkit. Defentsan ondo eta erasoan ere, izan dituzun ia guztiak asmatu egin dituzu. Bai, beak demazun hartzezuna atakaite ziten, da batzu da nena izentera urein, baina aldun ondona defenditzen nun, beti atento neolako, eta bueno, gero zeu esan dizun bezala nahiko ondo asmaet tantu bukatzen, da guztua. Faben ez da pilotari erreza, honek ere, arriskua badauka, eta erasoan, doainonak eta egun hona badauka, edozein estu hartzeko kapaz da, baina gaurkoan ez diozu aukerarik eman. Beak indarra asko hauke eta esan dizuten bezala aukera ero iskudatzea juta tanto itea da oso peligrosoa pelotaia, baina neuke eukietenin tanto egite lortu da horri utzi dugu. Botilleroa ere txarra ez duzu euki, profesionaletan azpitzapen dela promozio mailan, bada norbait, Ipen izentzan galduzula, baina, horago botilleroekin hola ebiltzio da pelotan. Eta aurrera behira ze asmo, hola zartxapelketa. Beti zen da torneo bat importantie, asko guztia izentzatena jogatzi eta beti iluzia ondiekin etortzen naiz jolaztea, eta, noaino aiatzean. Zorionak eta segi aurrera, eskerrik asko. Utxek, Iker Egigurenen esanak, gustora, nola ez mutila Herrike, partido borobia jokatu duelako. Partidua jokatu deideoa zitzegan eta partidu onain je, posikoteko motibu dugu. Esan dugu, lehen partida kontatu dugu, garaipen argia Iker Egigurenek, 22 eta 11 hartu mendean Faben Ituarte, eta orain jaialdiko bigarren partida jokatu duten lau pilotariak, beroketarik egiten hasi dira, kasunetan, astero legez, binakako txapelketari dagokion partida izango da, duela 2 urteko irabazleak batetik, Unai Mata eta Josu Irurita hariko dira, eta bestetik Josu Olaetxea eta Ekain Lizeaga. Partida interesgarria benetan, aurki kontatuko dizueguna, baina aurrez, astero egiten dugun moduan, atzera egin behar du denporan, badagoelako zer kontatu Olazar txapelketan, 35 jardunaldi, ekitaldi, jokatu dira dagoeneko, aurten da 35. ekitaldia, eta hemen goi mailako pilotari asko pasa dira, 1998 urtean gertatu zen moduan, orduan, Lauterdiko finaldean, Kaiolako finaldean, Ismael Txafe eta Xabier Urberoaga aritu ziren nor baino nor gehiago, gerora, biak ala biak profesional izandakoak. Gozatu, prestatu dugun bideoarekin. Eta lehendabiziko sakea, Ismael Txafek egingo du. Hortxe, irurtzungoa. Partidua aztear, txaloak bi pilotarientzat. Atera du Txafek. Ezkerrez. Erantzun Urberuagak, Txafe berriro ere. Lota luze, azterrutakoa ezkerrez, ondo erantzun dio Aulestikoak.
Txapapera Txafek. Zuek ere, afizionatu maila hau jarraitzen duzuenok, badakizue, Ismael Txafe. Gauzarik ederrenak eta hutsik nabarmenenak egiteko gai dela. Oraingoan pilota txapapera joan zaio. Nabari. Hortxe da. Urberuaga, haus izango da partidu honetan bere estreineko sakea. Atera du. Oso sake polita, Ezkerrez Txafek erraz erantzun. Ezkerrez berriz ere Bizkaitarrak luze jokatu. Zabaletik baztertu Txafek. Ezkerrez hartu beharko du, pilota luze. Barruan justu. Txafe berriro ere. Dejadatxoa bere burua erdiz alduz, baina oso motel aritu da Urberuaga. Egia Erizor. Dejadatxoa uste baino hobea izan da. Txafe, pronto da berriro ere, sake egiteko. Horrek alditxoa egin, bana markagailuan. Txaferen sakeari erantzuna eman dio Urberuagak, luze orain Naparrak. Pilota benatan gaiztoa Bizkaitarrarentzat gainean da. Baina Txaferen dejada erantzunik gabeko izan da. Gero eta nabarmenago markagailuan aurretik. Baina nala ere, tanto guztietan lana egin behar izaten du. Defentsa lanean batipat, Urberuaga ondo ari delako. Ez du bilatzen zirrikitorik tantoa amaitzeko, baina gainontzean pilota ondo mugitzen du, orain ere begira. Zola joan behar izan duen korrika Txafek. Luze Urberuagak, barruan izan da. Dejadatxoa bere burua zalduz Bizkaitarrak, dejadatxoa Naparrak eta ez dirudi hori denik eremua Bizkaitarrarentzat Naparrari jokatzeko. 10 eta 3. Konturatu orduko gauzak zail jartzen ari zaizkio Urberuagari. Txafek luze, barruan justu hau ere. Urberuagak nahiko lan izan du eramatearekin. Orain Ezkerrez, pilota ezkerretik ezkerrera. Txafe oso serio jokatzen ari da. Orain dejadatxoa inungo zentzurik gabe, entzun egingo zigun, itxura denez, eta oraingoan benetan gaixiko batu du, eta ondorioz laugarren tantua Urberuagarentzat, 4 eta 10. Urberuaga markagailuan atzetik da. Zerbait pentsatu beharko du. Pilota motelagoa atera du. Baina gauzak aurrek alde horretan ondo egin beharko ditu, tantoa egin nahi badio Txaferi. Txafek gehienetan berak galtzen ditu. Eta kasu honetan ere alaxe gertatu da, pilota kontrakantxara joan zaio. Beraz 5 eta 10 Bizkaitarrarentzat berriro ere animo pixka hartzeko modua da. Hortxe dituzue epaileak ere, eta hortxe Txafe. Sakea egiten berriro ere. Hori justu gaina Normabikoa, ez da Urberuaga horra iritsiko. Eta horrelaxe lortu du 16garrena Irurtzungo pilotariak. 16 eta 11. Badoa berriro ere. Korrika bizian, azpitik atera du, hau ere erdira. Lehen horrelaxe lortu du tantua eta berriro ere asmo horrekin. Luze jokatu, edarki eraman du Urberuagak. Txafek zabalean. Orain lanak berarentzat, bere burua saldu ezkero gehienetan gertatzen den bezala. Ezkerrez, aukerakoa Urberuagarentzat. Ez du ordea gozatzen pilota honekin. Txafek ere Ezkerrez. Eta txapapera, erabat txapapera Urberuagak. Galdu beharrez diren horietakoak partiduak irabazteko, 17 eta 11. Hortxe duzue markagailuak erakusten duena. 17 Txaferentzat, 11 Urberuagarentzat. Atera du Txafek berriz ere, zake gaiztoa. Ondo eraman du Urberuagak. Txafe, luze. Urberuaga defentsa
defentsan ondo ari da. Luze orain, ezker horma gehiagik ikutuz, laugarren kuadroko arrastuaren gainean egin du botea pilotak. Bote lasterrean Naparrak, ezkerra sartu behar Urberuagak, asmatu ezinik ari da. Pilota honekin, Aulestiko pilotaria. Ia zazpigarren kuadrotik eraman behar izan du. Pilota biziantzekoa da, eta azkenean Txafek kanpora. Txafek luze, atzera korrika egin behar. Bizkaitarrak, txapaganean justu txapaganean Naparrak ere, eta huts nabarmen xamarra gainera Urberuagak, hortik bere amorrua, tanto egiteko pilota erabat egokia zuen, baina ez du bere 14. lortzerik izan, pilota txapapera joan zaiolako. 21 eta 13. Azken tantuari dagokionez, Txaloak Txaferi sakea egiteko orduan, atera du, sake gaiztoa, eta amaitu da, 22 eta 13, garaipena, ondo merezitakoa Txaferentzat. Laut erdiko Olazar saria, Elurtzungo pilotariarentzat. Eta ea, berarekin hitz pare bat egiteko aukerarik izaten dugun. Bueno, bai, oso gustora, eta nire pilota hobeagoa zen, eta gustora bai. Hala ere, nik uste dut Urberuaga kontrario gogorra dela. Gaur 13 tantu bakarrik egin ditu, baina Urberuaga ere pilotaria da, eta laut erdiaren barruan ondo aritzen da. Bai, oso ondo mugitzen du pilota, eta lan asko egin behar dut. Modan zaude, Ismael, Diario Basko Euskal Telebistak antolatutako txapelketa irabazi, hemen ere irabazle, non dabil Ismaelen burua, zer ari zara pentsatzen orain? Ez dakit, ni partidu denak jugatu behar dut, eta jugatu denak, eta egin ni dakidan, eta punto. Dena den, afizionatu mailan goi-goian zaude. Bai, ez dago asko pilotari jokatzeko afizionatuan, baina, pozik. Erki, Ismael, zorionak eta segi irabazten txapelketak, eskerrik asko. Bale, zuei. Gure hamburguesak mimo handienarekin egiten ditugu. Kilometro zero okela onenarekin. Bertoko okela. Baina zuk, zaporeagatik gogoratuko dituzu. Baserria kilometro zero hamburguesak. Ikusi gure aukerak webgunean. Eta orain Baserria kilometro zerorekin babestu zuaitz bat.
Gabon, berriz ere zuegin Zaldibartik, Olazar txapelketako binakako partida eskaintzeko gertu, esan dugu, duela 2 urteko bikote txapelduna hemen dugula, Unai Matak eta Josu Iruritak osatzen dutena, eta gaurkoen aurkari Josu Olaetxea eta Ekain Lizeaga. Enrique, zetra sartzen diozu partidari? Nipe, entonces, lehenengo totik partidua gogorra juko dala. Da baina gero tantu egiten gehiago dila gorrizek eta defensan be gitxeu galdu. Horre bizokin ezkero, partidua euron alde ikustu da, bat. Bueno, Unai Mata, esan dugu, duela 2 urte txapeldun, iaz azpi txapeldun, beraz, azken urteotan, euenetan klasikoa bihurtu da, euen askotan etorri da Zaldibarrera. Bai, askotan. Bueno, hortxe, paseioa egin, pilotarien aurkezpena ere bai, eta hortxe, txapa zerura, urdin, beraz, lehen tantoa, lehen zake barkatu, Josu Olaetxeak eta Ekain Lizeagak egingo dute, pilota aukeratzen ari dira, eta momentu hautxe, baliatu gura dut Enrique zuri galdetzeko, domekan Kaiolako, lauterdiko finala jokatuko da, gorengo mailakoa, Bizkaia pilotarekoan Bilbon, Altunak eta Eskurdia jokatuko dute. Kiniela egin behar dugu, zure porrak, zure kristalesko polak, zer esaten du? Ez da, erreza hori zeinek zerringo da, jakiti, baina nik baten alde bierri zen ezkero, Altunan alde. Bueno, ikusiko dugu, 300 sarre baino ez dira geratzen, sekulako giroa hongo da Bizkaia pilotalekuan, 2 txapeldun handi eta dudabarik pilotaren festa handi bat bizi izango dugu, laster, Zaldibarren urte bukaeran gertatuko den moduan, orduan ere beteka da izango dugulako hementxe Olazar pilotalekuan, baina aurrez final horiek zeintzuk jokatuko duten erabaki behar da, eta horretarako ari dira euenero hemen pilotariak jokatzen, eta bai, hemen Mata eta Iruritaren aldeko apustua garbia da, ondo ezagutzen du katedrak bikote hau, eta kinela egiterako orduan, 178 gorri egin du apustua, eta 122 urdin, beraz, argi dago ez, katedra zer pentsatzen duen, Enrique? Bai, sozaitik egiten dira urte diren kanpeota, zukanpeota, gaur zeiten dago. Lehengo izetik ez dago alduzu, hemen gaurrin bida. Hori da. Iraganak, estadistikek behiratzeko balio du, baina aurrera egiteko gauza hondirako ez. Hortxe da, lehen zake egiteko gertu Josu Olaetxea, 9:30, Iruritak gora, bat eta huts urdin. Bueno, eramateko moduko sakea zen, Irurita ematera joan da, eta... Bai, erutera bino, ematera kundare jako, eta hortik erutera guti beneku da. Gora joan zaio. Bat eta huts, Olaetxearen eta Lizeagaren alde. Horda Josu Olaetxea. Bai hartu. Eta bigarren sakearen bila. Eskuin Sotamanoz. Zailo eskuan ondo sartu. Bite utz. Unai Matari eta bi eta huts. Ez dira korriak ondo hazi, Bi errealo. Horre usteko moduka zen. Eskuin Sotamanoz. Baina partidu naziri behion inota. Garde moduan berotu barik oraindik edo, sartu barik ondio. Ondio sartu barik, okuen. Hortxe da, eta huts aurratu dira Olaetxea eta Lizeaga, biak ala biak sakez. Errestatzeko modukoak ziren, eramateko modukoak, baina beti ez da posible izaten. Hirugarren sakearen bila Olaetxea, luze, iarreboteko zulotik ondorain. Irurita, eskuinez Lizeagak, eskuinkada ona, bederatzitik, Irurita, pilotaren bila Olaetxea, esker gantxoa, indarrean. Beste aukera bat Olaetxearen zat, pasatzen utzi du Matak, Iruritari utzi dio, nek pilota atzeratu, zazpitarditik Lizeaga. Irurita dominatzera pasatzeko aukera, pilotakada ona, eskuinez. Bederatzean, ondo Lizeaga, eman gainera bederatzitik, eman eta kendu. Irurita, pilota atzeratuz, eskerra sartu beharko da Lizeaga. Botera Mata,
lauan. Luze moztu du txokoan, jaso egin du Olaetxeak. Pilota atzeratu egin du Matak. Zortzitik eskerrez ondo. Lizeaga, botera Mata. Orain atzean kargatuz. Bolea sartu da Olaetxea. Iruritaren aukera ez du behar demoduan gozatu. Boleaz Mata esker gantxoa. Bikaina. Matarena nola joan den pilotaren bila horreztio. Kendu Olaetxeak aukera eman dio Matari eta honek aurrera egin pilotaren bila joan eta esker gantxo. Bikain bati esker lehen tanto agorrientzat, hau bai, tanto polita izan da. Bat eta bi harriken nola joan den pilotaren bila horre Mata igerri egin dio zer asmo zuen Olaetxeak ez dio pilota kendu eta lehen aukera izan duenean ez du barkatu. Tantu ordin aurreratik kojatu da. Olaetxea atzera izartu da, ez dut derrigorri pelota sartzeko eta gero entrega ditza, eta klar, beste entrega ditza nien aprobetxeko kasinua. Bat eta bi. Olaetxea eta Lizea irabazten. Hor da, Unai Mata. Marganen kuadrotik, eskuinez eraman Lizeagak, Mata botera jarriko da, txokoa luze, eskerre sotamanoz Olaetxeak, gero kantxaren erdian, Mata erasora pasatzen ahalegindu da, jokaldian nekeza zen, horre eskerrarekin gurutzatzen ahalegindu da, baina iez egin dio pilotak, 3 eta 1 urdin. Bai, Mata joda euskerrei die, fontuin erdizen balego, ero zera, eta bastante zabalera onda, eta handik zabaleko erretxik gurra. Oso zaila zen Matak egin gure izan duen jokaldia. 3 eta 1, otzantzean, neurketa hasieran gorriak, 2008ko txapeldunak. Bai, oino gozti, Olaetxea ondo ikusten da, gogotzute. Hortze da Josu Olaetxea sakea egiteko gertu, aurkarian non dagoen begiratu eta egin du sakea. 9 terditik eraman, Iruritak botera jarriko da Olaetxea, ostu egin du, baina min handirik egin gabe eta orain lanak urdinentzat ondo Lizeaga, esker gantxoa harra orain bai nola markatu duen, nola gurutzatu duen, Matak orain bai asmatu du esker paretean, esker gantxo. Bikaina zabalera 2 eta 3, armaietako txaloak Unai Matarentzat. Bai, Mata holan peloti apur batean nago, zuru nitxiz gero, aprobetxetan usa bada. Apetxinen mailan da barrez, deunik honen nagolako zerak okazinu aprobetxetako. Ez du barkatu orain Mendillorriko pilotariak. Hor da, sakea egiteko gertu 2 eta 3 oraindik ere gorriak galtzen. Urdinak irabazten, Mata, esker paretaren bila, eskerre sartuko da Lizeaga. Botera Mata, hor apur bat barruruntz egin dio pilotak eta azkenean kontot atzeratu egin behar, Lizeagak eskuinez. Iruritarentzat dominatzera pasatzeko aukera ez du behar den moduan gozatu, 6 erditik Lizeaga, indarrean zazpira, orain altuera emanez Irurita, Matak atzeratu, Lizeaga eskerre sartuko da, nahiko egin du, botera Mata, lautik, gai ama. Iez egin dio pilotak ez du gozatu ematera joan da, baina... Ematera joan da, baina kanpo da. Bai, ez du behar den moduan gozatu eta iez egin dio pilotak 4 eta 2. Bueno, tantu bat ona, beste bat okerra ari da jokatzen Mata, tartekatzen ari da, tantu onak eta okerrak. 4 eta 2, Lizeagak ere, eskua oso arraro jartzen du, bai eskuina eta bai eskerra, Hona, apur bat kaku modu, behorren posturi da gori, bai da emonitu eta peloti, Bai, sasoia ere, ez dauka makala honek, Txuleta batu jandakoa dago ere. Hor da ba, restoan, Irurita. Ekain Lizeaga, eskerrez, Mata pilotaren bila pasatzen utzi du, Iruritak pilota atzeratu behartu egin du Lizeaga, atzeruz dator, 8 erditik, eraman, aurrera egin du Matak, baina ez du sartzea erabaki Iruritak, atzera Lizeaga, iez egindako, baina barruan, gainera bizi atera da paretetik eta nahiko lan Matak, zer egiten duen Lizeaga gorpuz eta harima ematen dio, Ba, emoten da. Eskerrez, ezin, pilotak da bikaina ekaine Lizeagak eta ez bakarrik eskuarekin da gorputzarekin indarra denarekin ematen, salto txiki bat ere eman du. Peloti emonitutza gaur, da holan emoten gotza, da atzela dize dominau, Olaetxea bondo ikusten da, eta partidu horre ikusten dut, ondino. 5 eta 2,
Pilota gadarra izan da esker paretan behatzi eta erdian horre... Jaimon da, frontetxin urten da. Meritua Lizeagarena, dudabarik. Bai. Pelota zu ikusgarri zego. 5-2. Hor da, sake egiteko gertu, Josu Olaetxea. Eskuin Sotamanoz mata. Olaetxea pasatzen dut du, lauta erdian Lizeaga. Eta atzeratu duran, 8-tik, 3 Lizeaga, 6-tik, altu eraman eta pilota 8-ra. Eskuinez 3 urdina dominatzen tantu honetan. 6-tik, ies egindakoa Lizeagak, zabaletik bildu 3-tak, pasatzen utzi du Olaetxeak, eskerrez Lizeaga, botera jarriko da mata. Eskuinez pilota atzeratu, 8-tik, jaso. Lizeagak pasatzen utzi du matak, dominatzera pasatzeko aukera 3-tak, emateko aukera zuen, ez du behar den moduan gozatu, beste aukera bat, 3 erditik, pilota atzeratu, bederatzean zain, Lizeaga eskuinez, botera orain mata jarriko da lauta erdian, atzean kargatuz orain gorriak, Lizeaga behartuz, 3 6-tik, Lizeaga eskuinez, 5 erditik, indarrean, 8-tik, 3 zer egiten duen Lizeagak, 5 erditik, pilota atzeratu duran, aire sartuko da mata, esker gantxa zabalera, Olaetxea zain, pilota bildu, 6an jarri du, 3 eskerrez ondo, Lizeaga eskerrez sartu beharko da, pilotaren bila mata, esker gantxoa indarrean, ona da, Angelua zabaldu, Olaetxea bikain defentsan, orain pilota atzeratu 3-tak behartu egin du Lizeaga, honek atzera egin arren eskerrez jaso, meritu handiko defentsa oraingoan Lizeagarena, ia reboteko zulotik orain, eskuinez, hau ere, berdean jarri du. 5-tik 3 gorriak dominatzen eta urdina defentsan ondo. Harrike? Bai, oso ondo, Lizeaga oso ondo pelotan. Urdinek pelotan egiten eta horretik horre. Olaetxea boleaz. 3 nahiko behartuta pilota atzeratu. 7an, Lizeaga. Hor da, 7tik orain 3, eskerrez jarriko da Olaetxea, indarrean ematera joan da Angelua zabaldu eta dominatzera pasagura zuen, baina bere alegina zuzenean kontrakantxara 3-5. Ondo, barru nizen maldetza, tireka txuingoan, da ez da, izen pelota erreza, baina, horretako lehenko barru sartu bida. Bai, gainera ez du aukera hondirik izan, dominatzera pasatzeko eta, izan duen aukera apurrean, alegindu da. Eta zuk esan dagoa, ez da txarto botatako izan, baina... Bestik apuntu. Hori da. Ies egin dio eta 3. tantoa gorrientzat, 3-5. Hor da, Unai Mata. Sake egiteko gertu. Eskuin Sotamanoz, gora, horre berria ondo sartu du, baina pilotak ies egin dio Olaetxeari 4-5. Hainbeste Real Binezkero, partidua irebazti ez da erreza. Hauek gorriak garante handiko bikotea da, ezta? Gorrizek euren joku egiten dabiz, urdinek ikusten ikertzua eta zera, tantu domine egiten dabe, gero ere galdu. Bortxe da, sake egiteko gertu. Mata. Pelota atzeratu du. Ezkerrez sartuko da Lizeaga. Ezin eramateko modukoa zen ba. Bai. 5 markailua. Hoi peloti eramateko moduko zen, behiztego azartauta. Baitaren batean berdinketa lortu dute gorriek. 5 lehen berdinketa markailuan. Lehen hainbeste kostata bentaji hartu. Momentu batetik bestera, 5. Hortxe da. Hortxe oten da, aldi partidu idoaztegi izen edo idoazti kosta. Oraindik ere, norketa zieran gaude, eta ia ba, zer eskaintzen diguten. Mata, sake egiteko gertu. Boleaz, Olaetxea, nahi duen egiteko aukera, Matak botera jarriko da. Eskerparetan luze, eskerrez jaso egin du Olaetxeak, hortxe da, orain moztu egin du 3 behartu Olaetxea. Mata botera jarriko da, nahi duen egiteko aukera dauka, bigarren kuadroan, eskerrez moztu. Ondo hor Lizeaga. 3 pilota atzeratu, buruz gain,
jaso eskerrez, oso egoera behartuan, txokoan matak dejada eraman, Olaetxeak moztu iruritak eta azkenean ezin, eraso erakutsi duten gorriek sekulako defentsa urdinek nola eraman duen esker paretean pasatako pilota. Lizeagak Olaetxearen defentsa ere bigarren kuadroan bikaina, baina azkenean bikain moztu du iruritak 6-5, Enrique. Bai, 6-5, baina Lizeaga oso ondo, Oso ondo. Pelota zailek eduten, da ona joten gabe. Pasatako pilota zen, da eskerrez nola jaso duen. Bai, orman atzaskalo beste izan ibituna. Bai, beldurrik gabe sartu deskua, minaundi bat hartzeko aukera ere bai, eta gorriak aurretik. Bueno, 150 euro, eramango ditu, irabazleak, kinielan. Kinielin irabazleak. Sake egin du matak. Eskerrez, Lizeaga, mata botera, irutardian. Darrean moztu du, jaso Olaetxean nahi duen egiteko aukera, matak deja da egitu, baina igirri egin dio Olaetxean, matak entregatu Olaetxeak nahi duen egiteko aukera. Eskerrez moztu, iruri eta bere lekuan zegoen, orain Olaetxeak eskerrez, nahiko behartuta, nahiko tanto aldrebez ari gara ikusten. Lizeaga, eskuinez bikain pilota atzeratu eta eskerpaetean sartu, ondo iruri eta defentsan, gainera etorri zaio Olaetxeari, behartutako deja da egin behar, gero txokoan utzi du, bikain kubritu du kantxa iruritak, eskuinez Lizeaga pilota atzeratu, orain Korrika eta defentsan lana beltz egiten gorriak, baina dominatzera pasatzeko aukera izango dute orain, matak pilota atzean jarri du, Lizeagak jaso, 6an irurita, mateko modukoa zen, zazpiterditik Lizeaga, botera mata, Olaetxea pilotaren bila joan da, baina ezin sartu, motz geratu zaio horre Lizeagari zerbait egin dio pilotak, ez da behar den moduan jarri, 7-5. Da bera behatzetxuen jarri joan da, eta hanka geldio joan ondo, eta ero pozur haitie, kosta. 5 eta utxeko partzela gorriek, Enrique. Badatu zela euren onera, ez da? Bai, badatu zela. Bueno, bortxe, intantuko errenta oraindik ere, gorrientzat, 7-5. Urdina ikusteak ordu gutxia inde duzela frontoien, ero galdu iten da gola ondino gehiago, eta ez da zela... Ez da horren bikote seguru oraindik, ez? Ez da horren bikote seguru. Bueno, bortxe da, sakea egin duena mata izan da, ezkerrez hartuko da Lizeaga, mata botera laugarren kuadroan, moztu, sotamanoa, bipareta Olaetxeak, orain ezkerrez indarrean, mata behartuz, matak jaso, Olaetxea botera jarriko da, pilota atzeratu, irurita, zazpitik, eskuinez, Olaetxea pasatzen utzi du Lizeaga, gainera etorri zaio pilota, ezkerrez irurita, Olaetxea botera jarriko da, pilota atzeratu, zazpitardian irurita zain, Olaetxea pilotaren bila, ez du asmatu orain txokoan, hala ere irurita behartu egin du. Lizeaga, 6 erditik emateko modukoa, baina kanpura ematera joan da, gorputz eta harima, dominatzera pasatu gura zuen, irurita behartu gura zuen, baina ez da ba, pilotak da ona izan, ekain Lizeaga jo duena, eta azkenean beste tantu bat gorri. Ez da azartauta, azartau zego txepazan da, gero peloti da, bidamu dirigidu ez. Eskapo ditzaz, aholera. Ematera joan da, hor ikusi du irurita apur bat aurreratuta zegoela, emateko aukera ona zuen, eta kostatu izan balu. Bai, hortako... Asmatu egin behar, ez da? Asmatu, bida. Eta txena eskatu dute, hartu dute urdinek, 6 eta utxeko takada egin dutelako gorriek. Bueno, hortxe, biak ala biak kontzentratuta, gorriak berriz, elkarrekin berbetan. Patxarosua, tranquilo. Eskarmentuak ematen duen lasaitasunarekin hauek ere. Bai. Horrelako partida asko jokatutakoak, ez? Oino partidu luzi dugula eta gauzak tranquilitzeko pazientziaz. Bai. Bueno. Hortxe, erantzun benetan ona, pilota zaleak, gaur. Jaialde ere eman diona, Enrique. Bai, dago nebalditzaz da. Bai.
Torre egin behar da, eta jente animatu da. Jenti gitxitxo hongo dala, eta alrebez, gehiago. Bai. Bueno, 8 eta 5. Unai Mata eta Josu Irurita 2008ko txapeldunak. Basar txapelketako txapeldunak. Irabazten ari dira. Pandemia sasoikuek. Bai. Orduan ere pozik garaipenarekin, baina hauek ere seguruenik armaia jendea egonda, gustora egongo dira. Orduan sarrera gabe. Bai, diferente izango zen, beste era batean. Beste era batera. Orduan bai hotz frontoian, Herrike? Girori barik, jente barik, Beste ambiente bat. Eurek ze esaten benda fronto goztu, danetik entzute zen. 8tik Elizeaga. Irurita, 6tik. Egurrean. 7 tarditik Elizeaga. Horra Irurita. Elizeaga sartu egin zaio apur bat, baina ondo moldatu da. Irurita Eskuinez. Elizeaga ere, bai, 7tik. Mata pilotaren bila, eskergantxoa indarrean. Behartu egin duela etxea, honen pilota atzeratu. Iruritak ez du behar den moduan gozatu ikutu eta zetorren pilota eta eustarekin nahikoa ematera joan da, baina ez du lortu. Elizeaga, 6 erdian. Pilota bikain gozatu orain Iruritak, eskerrez Elizeaga. Atzelarien arteko lehia, nor baino nor gehiago, tanto honetan. Elizeaga, atzetik aurreako bidea egin du. Eta azkenean gora, ematera joan da, eta esker paretean gora, 9 eta 6. 9 eta 5 barkatu. Enrique, azkenerako 7 eta 8ko partziala, Bai, tantuek gorrizak egin barik urdina galtzen. Bai, ez dute... Eitu tantu batzu gorrizak, bai ez da tantu askoin. Ez. Euntzin itotze eta beste galdu. Bai, urdinek ez dute zulorik aurkitzen, da azkenean eurek egiten dute kale. Bueno, 9 eta 5. Lautantuko errenta, Matak eta Iruritak. Hor da. Mendillorriko pilotaria. Sake egin du. Ezkerre sartu da hola etxea. Eskuinez, Irurita. Pilota 8 erdian. Eskuinez Elizeaga pasatzen utzi du. Darrean orain Irurita eskergantxoa, barruan, Matak behartu gaina hola etxa txokoan, ze tantoa jokatu duen, eskergantxoa Zabalea lehenengo, bikaina horre, Zabaleko arrastoa, baina barruan behartu egin du hola etxea, eta honek jaso bai, baina bian utzi dio pilota Matari eta eskerrez txokoan txapainan hilda utzi du pilota, benetan, tanto bikaina jokatu du Matak. Eleganti ikusten. Elegante, harra izan da, estetik hortxe, nola utzi duen, Txokoan eskerrez, goxo. Asko egiten ez da biz, bai, egitetunak eleganti. Harra izan da, Bai, txapaineko perfektua. Bai. Neurtua. Egitut tanto biru, oso eleganti. Elizeaga bertan zegoen, ondo kubritzen zuen kantxa, baina pilotak aurrean ez zegoen zereinik. 10 eta 5. Aurretik, gorriak, Mata eta Irurita. Este tantu bat jokoan, Eskuinez Irurita, pilota atzeratu. Eskerrez, Elizeaga. Mata pilotaren bila eskergantxoa, bizi hau ere, jaso Zabaletik kontrakantxatik olatxeak. Iruritak nahi duen egiteko pilotaka da, reboteko zuloan horre. Botibolea zabal egin du da Elizeaga, baina ez du bere helburua lortu. 11 eta 5 eskergantxoz behartu lehenengo olatxea Matak, gero atzelariari pilota ama utzi dio eta Iruritak ondo gozatu du. Aprobetxo dut, errobotera hien da botibolea sartu da, baina ezin egun. Pareja egiten ari dira, bikote egiten ari dira gorriak. Bai. 11 eta 5. 9 eta 8ko partziala lortu dute. Matak eta Iruritak. Este sake bat egiteko gertu. Mata, eskerrez, Elizeaga. Eskergantxoa, oraingoan kanpoan, bai, pilotaren boteak ere argi erakutsi digu kanpoan zela, 9 eta 8ko partzelaren ostean, tanto urdin,
behar zuten zerbait eta lortu dute 6-11. Bai, Harrikez neurketa kolore gorri hartuta zegoen, Bai. Klar, da gitxi errezgatu. Hantxe, fallo bat emata, ez da arrizketan gitxi bine. Ondo hartzekun batzuk arrizketa ditut, ostantzi izta marketan. Tantu da egiteko aukeraik izten. Bueno, hortxe da, sakia egiteko gertu. Josu Olaetxea. Zaskira jo dute, guztoko pilota aukeratu eta hortxe berriz lehian. Lizeaga Eskuinez. Motela eta da, ez da, zetako dure, gehi egin da, eta domino ingerra zeitzen da, pelota motela zer egitatzen. Beraz, guztu duzu, erabaki okerra hartu dutela. Bai. Hemen, txokoan Olaetxeak, kiger egin dio iruritak, pilota atzeratu. Bederatzitik, Lizeaga, gora. Dudanko izan da, baina epaiak ez du zalantza egin, 12-6. 12-6. Epailei leku honi notata, atento ondata, repetizin jumoten da, baina nipenetota gozin izan bezala. Bai. Adi zegoen epaia, ez da dudarik. Piloten asko ibilitako da, eta badaki honek, zer dagoen frontoian. Eta ies egin dio. Lizeagari, ez dute protestaturik egin, Hortxe errepikapena. Bakoian izango zen, Enrique. Ezker paetan goian izango zen. 12-6. Hor da Mata, sakia egiteko gertu. Motz geratu zaio, Lizeagare baina ondo moldatu da, txokoan, Mata aukera duenean. Ez da barkatzen ari, kalen bat beste egin du, baina gehienetan asmatzen ari da. 12-6. Inspiratuta etorrearekin hortxe, motz geratu zaio Lizeagari, pilotaren bila joan da Mata eta txokoan doi utzi du. Zabalera joan zen Olaetxea, oso atzen zegoen Lizeaga. Gatsa zan urritzea. Bai. Atzetik peloti irun da neurrin entre eskerrei de ondo sartzen da bataz, horrela Zabalera junbier da zela egegaria eguz. Zuloa geratzen da eta aprotxatu egin du. Luzegi orain Mataren sakea. Ez da aukera bat izango du. Hausten ari aldan neurketa, Enrique. Bai. Plaza hori hartzen diozu. Bai. Bale bitxe arrizgeute tantu egiten da zerin, da bai, tantu batzuk ditu apur bat, bueno, arrizgeute ez. Aukera hona hartute arrizgetu, ez da arrizko igartzen, gorrizek tantu diteko eta seguru, beste galdu arte. Lizeaga Eskuinez. Irurita hau ere Eskuinez bosterritik altu eraman, da pilota zazpitar dira Eskuinez Lizeaga eskerrez. Baina irurita, indarrean Olaetxea, baina erdian utzi dio Matari Eskuin Sotamano luzea orain txokoan Olaetxeak dominatzera pasagura du, tantoren erritmo aldatu gura du, partidaren erritmo aldatu gura du Olaetxeak, baina momentuz ez du lortzen. Lizeagak ondorain, eskerparetean sartu egin zaio iruritari, behartu egin du, baina honek jaso. Botera jarriko da laugarren kuadroan Olaetxea, indarrean atzera, zazpitarditik irurita. Opari gutxi egiten ditu iruritak, gutxi. Zelari segurua, hor da. Lizeaga, zeitik. Pilota atzeratuz, zortzitardian irurita. Pilotaren bila Olaetxea txokoan utzi du, baina ez du gurutzatu. Eskuinez. Lizeaga, irurita. Ja zer egiten duen, Lizeagak, kainak pilota atzeratu. Basartu ondo, Bai, ondo ari da baztertzen, Lautik. Lizeaga atzeratu, zazpian irurita. Lizeaga bi atzelariak dominatu duran, baina momentuz tanto honetan ez da inor nagusitzen. Ea oraingoan Lizeaga zer egiten duen. Ez du behar den gozatu, ala ere behartu egin du Mata. Olaetxea botera, laugarren kuadroan, pilota atzeratu egin du. Zazpian irurita, pilota jaso, botera jarriko da Olaetxea.
Irurita behartuz, bederatzitik, jaso, botera irurita berri, Olatxa, txokoan efektuara egin deja da, igerri egin dio Matak. Orain Lizeagari pilotak estraño bat egin dio. Ezkerrez Olatxa, tantu gorra, Enrique. Abertzela namaizetan. Hor da, zazpitarditik. Lizeaga ezkerrez, eraman egin du Matak, lautik, jarra pilotaka da Lizeagarena. Amargarren kuadroan ezkerrez, ezin, bikaina, Ekain Lizeagaren pilotaka da nola gozatu duen, nola joan den gorputz eta arima pilotaren bila eta amargarren kuadroan jarri du, ezkerrez ezin eraman iruritak, 7-13. 7-13. Hori albidea joteko eta euro pelota motela dutati ez da. Olatxea jokun gehiago sartzeko, ero. Ez duzu ikusten, estrategia hori ez duzu garbi ikusten. Ingerra zidea zibilizun horrek. Eman dio galanta oraingoan Lizeagak, Hola, nemon da pelotiei. Bai. Bueno. Hor da ba, Josu Olatxea, Unanuko pilotaria, sake egiteko gertu. 7-13. Oraindik ere gorriak nagusi zeitantuko errenta. Urdinak hasi dira, markaioan aurretik 3-1, 5-2, baina gero 5 berdin dute, 9 tautxeko takada lortu dute gorriek eta partidaren kolorea aldatu. Lizeaga Eskuinez, 6-tik, 3. Golea sartzeko keino egin du Olatxea, baina gero gaizto utzi dio atzelariari, ondo modatu da Lizeaga. Eskuinez 3 orain ezkerrez, Lizeak ezer egiten duen aukera hona dauka. Eskuinez pilota atzeratu, eman da gainera. Bizi, 8-tik 3. Beste aukera bat Lizeagarentzat. Horrengoan ez du arrimatu. 7-tik 3. Urdina dominatzen orain, Lizeak gehiago ematen. Ezkerrez Lizeagak. Pikoteri lagundu azor Mata. Pilota atzen jarri du 7-tik eraman Lizeagak 3 aukera, moztu egin du txapagainekoa, bipareta efektuarekin Olatxea, Zabalera deja da Matak jaso nahiko egin du Olatxeak, ezkerrez 3 nahi duen egiteko aukera, pilota atzeratu, behartu egingo du Lizeaga honek jaso egin du nahiko egin du, gero entregatu ez du asmatu jokaldia amaitzerakoan Matak eta iritsi egin da Lizeaga, baina lana pilatzen ari zaio, kilometro asko egiten ari da, tanto honetan Lizeaga. Mataren dejada ez da hona izan, kontrasoan beste dejada bat Olatxeak hau hobeto botatakoa izan da eta azkenerako tanto Urdin 8-13. Ba, oso tanto hona jogatu Urdinek, oinguen injabe lana tanto itxeko eta dominio injabe tanto da. Agindu egin dute lehenengo tantoan eta gero aukera izan dutenean amaitu eta gorriek atxeen eskatu dute eta lau pilotariak ere nekatuta tantu gorra izan delako azkena. Pelotan egiten da bizde oingun ondo Olatxea zuguen dejadi ez moztu eta ondo sartu du. Bai, benetan meritu handiko tantoa izan da. Bueno, 2-8 partziala, Morga Etxeberria hortzik ikusten du. Joan den astean kale egin zuen, baina gaurkoan berriz ere bueltan. Bai, Ormatxe, bai. Izango zuen, konpromisoaren bat, Bai, beti torti ez da izaten errazata. Bueno. Atxeen hartzen pilotariak. Mobilari erreparatuz, gaur egun horrelakoak gara, Enrique. Atxeen apur bat dagoenean, mobil eskuetan hartu eta hortxe biltzen gara. Mobile begide. Tikitaka. Bai. Kultura hori hartu du. Bueno, atxeen hartzen, lau pilotariak. Ondo hasi dira Urdinak, gero 9 utxekoa gorrientzat. Eta azken bitantoak Urdin berriz ere, 8-13. Berriz ere kantxara, lau pilotariak. Tanto batzuk ditu, Urdinak apur bat partidun sartu. Emozio apur bat emateko partidu dieta. Zatzenengo bolan, bolari inagen gorritzek. Ikusten zentan partidu alde batera dira.
Bai, seguri nork iragazten dioen da. Zaigu asko, esolakuk ikuskizuna behar dugu eta emozioa. Bueno, bortxe da, sake egiteko bertu Josu Olaetxea. 8-13, urdina galtzen. Ikote urdinak, herrikoko urdinez ari dena galtzen. Ondo arrestoen Irurita pilotaren bila, Lizeaga. Pilotaka da ona, 8-tik Irurita. Eskuin Sotamanos, bipareta egin du Olaetxeak, Igerri egin dio adiegonda hor mata. Lizeaga eskuinez, Iruritak bildu. Ezkerparetaren bila, bosterritik nahiko egin du oraingoan Lizeagak, Irurita, Seiti, pilota atzeratuz, aire sartu da Olaetxea, ondo atzelariari lagunduz, pilota txar bat kenduz. Ezkerrez orain luze Olaetxeak txokoan utzi du matak, ezkerrez pilota atzeratu eta Irurita behartu egin du Olaetxeak, zazpitik jaso. Egin du Iruritak, orain eskuinez Lizeagak pilotak da ona, bederatzitik Irurita, urdina dominatzen tantoa. Txokoan, txarto utzitako izan dela Olaetxearen ez duela behar den moduan gozatu Igerri egin dio matak. Irurita, lautik moztu Olaetxea eskerrez, pilota atzeratuz. Irurita Seitik. Eskerrez orain Lizeaga. Iruritak, Seiterdiak, Lizeaga eskuinez. Denetan ematera joaten da Lizeaga, Gorputz eta harima. Hor da Irurita. Ezker paretaren bila, ezker gantxoz, bizi hor Olaetxea eta apur bat behartuta sartu da Mata. Azken tantoetan gutxiago da sartzen jokoan Mata eta oraingoan ere atropella egin du Olaetxeak eta bederatzi errentantoa bederatzi eta amairu, Harrike. Bueno. Bueno, beste, partidu sartute duzatze da. Apur bat erratxi segitzen motzen partidu sartute duzatze da. Bai. Hautsita zegoelakoan da ez natu egin dira urdinak. Bai, atzera. Rekupero gine. Irutantuko takadatxoa egin dute. Eta lautantura jarri dira. Ez daude hauek garaipena oparitzeko prest. Borrokatu egingo dute. Bai hartu du. Olaetxeak eta hortxe da sakea. Eskuinez hartuko da Irurita, txapaina, justu dejada txokoan Olaetxeak eskerrez pilota atzeratu matak. Eskuinez, Lizeaga, zazpitik. Eskuinez, Irurita eskerpaetan sartu egin zaio. Orain dominatzen ari dira, azken tanto hauetan urdinak. Hor da Lizeaga, Seitik, pilota atzeratu. Eskerrez, Irurita, eskuinez. Lizeaga. Bosterritik, Lizeaga, Seiterdian. Ondo Irurita, Seitik Lizeagak. Seian Irurita. Hor da Lizeaga berriz ere. Atzelariak lehian orain Olaetxea sartu da. Pilota atzeratuz, zazpitik Irurita, Olaetxea eskuin Sotamanos bipareta bizia. Jaso egin du matak nahiko egin du, Lizeagak zer egiten duen. Eskuinez ez du behar den moduan gozatu. Ezker Sotamanos atzeratu pilota matak, orain pilotaren bila doa. Ezin sartu, ezkerrez Irurita. Txokoan utzi du Olaetxeak, bipareta efektuarekin matak, zabaletik bildu eta moztu egin du Olaetxeak, nahiko egin du matak. Oraingoan atropellatu egin duelako pilotak eta azkenerako emateko aukera zuenean. Lizeaga ez da pilotara ondo jarri, iez egin dio pilotak, 14-9. Etorri intxako gana peloti, ez dut aztik emone jarteko eta atropello egin jo peloti. Bai, horre atzera pausutxo batzuk egin ditu, eta behar den moduan jarri, eta horrelakoetan gorputza ere ez da ondo ipintzen jotzerako orduan eta pilotak iez egiten du. 14-9 gorriek ere behar zuten, tantoren bat, ez? Urdinak... Bueno, 10-13 izenarren partidu emozio gehitxokoa. Bai, duda barik. Bueno, 14-9 oraindik ere... Badagoela, hemen zer kontatu Herrike? Bai, holan segitzen bada. Oin apur bat
biztu urdinek. Bai. Azken tantuetan gehiago ari dira jokatzen. Hor da Mata, sake egiteko gertu nahi. Aire sartuko da Olaetxea, aukera Iruritarentzat beste sake bat iaia. Bederatzi eta erditik ondo Lizeaga. Irurita, aire sartuko da Olaetxea. Iruritak eskatu egin dio Matari eta pilota atzeratu. Olaetxea eskuinez. Mata ezin sartu eta sartu egin zaio eskerparetean Iruritari nahiko egin du eramatearekin. Botera jarriko da Olaetxea, pilota atzeratu. Irurita berriz ere eskerrez, jaso, Olaetxeak txokoan luze jokatu du efekto dejadaz, orain eskerrez txokoan berriz ere behartu dura, baina Matak igerri egin dio eta pilota atzeratu. Esker gantxoa orain Matak, ondo Olaetxea defentzan, Lizeaga, orain Irurita, Lizeagak zeitik, eskerrez, ezin Iruritak, lana pilatzen ari alzaio Iruritari. Pelota segunda, Lizeagak, lau terdi bostin jota zazpizen bastartu, emontator da barrez. Bai, eta apur bat beteta kaso Irurita lan asko egiten ari da, baina... Irurita garantuko da. Bete urdinek euro egingo diez, euro da Hispalizion dizo bertzen da. Bueno, hortxe amargaren tanto urdinentzat. 10:14. Lautantura gerturatu dira berriz ere urdinak. Arnaz apur bat hartu du, Iruritak. Horrezarik ez, horrein bai, pilota eman dio. Josu Olaetxari eta usakea egiteko gertu. Hor da aurrelari nafarra. Eskuinez, Zabalera naita. Ondo utzi dio. Iruritak. Lizeaga pilota atzeratuz. Zazpita erditik. Irurita, eskerrez Olaetxea. Irurita, nahiko behartuta, baina jaso. Ez du gozatu gero Olaetxeak, botera jarriko da Mata. Eta gaizto jarri dio Lizeagari, eskerrez eraman. Esker gantxoa Matak Zabaletik efektuarekin deja da Olaetxeak, baina entregatu egin du eta gero Matak nahi duena egiteko aukera zuen hor kantxaren erdi-erdian. Botera luze jokatu du Zabalean, engainatu egin du Olaetxea, 15 eta 10. 15 eta 10, Olaetxea berak erregalo. Zer egin gura zuen hor? Zer egiten alegin du da? Ez da hitu hormabizek efektu askoten da sarta guz edo zehitzeko intentzin juki da, bere peloti da, entregatu itxi dugu kuadro bizet. Gero beste ikandik, eukeri galduz. Bueno, 15 eta 10, gogoratu, 5 eta 2 aurreratu direla urdinak, gerora bederatzitu txeko partziala gorriek, horri eskerrak, 11 eta 5 aurreratu dira, gero 13 eta 9 gerturatu dira, lautantura gerturatu dira urdina, baina une honetan 15 eta 10 gorriak aurretik. Lizeaga aspaldiko partidu ikon jogatzen ikusten. Bueno, ematen eta gutxi galtzen, gaur. Ekain, eskerrez, orain ezin. Bebetik etorri zaio pelota, berari ez dakit oso ondo jarri den, 16 eta 10. Bere pisua hartzen hasi dela. Gasolina meitu, buruat. Gorputz eta harima ematen dio gainera pelotari, Dena ematen du, Behiak itxita eman egiten dio, Hori pagabiken da luzeo. Bai. Bueno. 16 eta 10. Berriz ere, zeitantuko errenta gorrientzat, errenta polita da. Ba. Mata, sake egiteko gertu. Lizeaga bederatzitik eskerrez ondo errestoan. Mata pilotaren bila doa, ez pasatzen utzi du. Irurita zatzeratu eta baztertu eskuinez hartu dala ere Lizeaga. Eskerrez Irurita, lauta erdian pilota atzeratuz. Lizeaga zazpitik. Irurita
pilota atzeratu, zazpian berriz ere zain Lizeaga. Eta Irurita berriz ere. Botera jarriko da Lizeaga, Irurita, Kuñez. Zeit erdian. Ondo Lizeaga eskerpaeta sartu izaio. Iruritari eskergantxoa Olatxeak. Beste alegin bat, txapaineko bikaina, zain zegoen alare Mata, pilota atzeratu egin du, ea zer egiten duen orain Elizagak, ies egin dio pilotak. Hala ere barruan da, Botera Matak atzeratu, Zeit erdian Lizeaga, Mata pilotaren bila, txokoan utzi du, hilda, igerri egin dio Olatxeak bikain, pilota atzeratu, bolea sartuko da, Irurita orain Lizagaren aukera lautik, pilota atzeratu, eman dio, erreboteko zulotik, eraman Iruritak, eskerrez gero, ezin Olatxak baliatu, eskerrez Matak atzeratu haze pilotak da Lizagak eta nola eraman duen erreboteko zulotik Iruritak. Goiti bultan hartuta. Hor da. Mata txokoan luze eskerrez. Olatxeak eskerrez atzeratu Irurita. Zeit erdira. Lizeaga ies egindakoa Zabaletik moztu. Matak eskerrez. Olatxeak entregatu nahi duen egiteko aukera. Eskerrez jarri da pipareta. Eskerrez Mata, gero txokoan luze jokatu du. Olatxeak, eraman Iruritak, eskerrez, gainean da. Bipareta entregatu Olatxeak, txokoan deja da Matak, ezin eraman izan du, bikote urdinak tanto amaitzeko. Aukera paregabea izan du, eginde izan du tanto bikote urdinak eta azkenean gorri. Entrega ditzak peloti Olatxeak Mataian horri. Tantu dira amaitzeko gana, berak entrega Entrega hoen du, eta aurrez, haze defentsa erakutzi duen Iruritak, Bai, txalo hauek lau pilotaren entzat dira, eta hortzik ikusten dugu, Ezker paretean Burumakur, Olatxea, sekulako aukera galdu delako tanto amaitzeko, eta berak ere badaki, hori ez dakoa inork esan beharrik. Herrike, eta partida nola dagoen ikusita, aukera horiek aprobetxatu egin behar dira, ez dago besterik. Ofizio falta dago Olatxeak honen, nola ofizio ikese bihar. Gorrezek ofizio gehiago dugu. Hori gauza handia da. Ofizio, regaldu zeitie pelotia. Momentu bakoitzen zer egin behar den jakitea, 17 eta 10. Kantxari itxatzi eta lehian jarraitu, borrokatzen jarraitu. Hor da, sakea egiteko gertu, Mata. Gaire sartuko da Olatxea. Irurita moztu txokoan, gaizto jarri dio, Olatxeari honek jaso, zer egiten duen Matak ezkerantxoa, Zabaletik ezin, zain zegoen, ondo joan da Zabalera. Koloko da, bai, nipen, eta zenien euro igertakela kantzazenioek eitza, borrez egin. Bueno, 18 eta 10. Berriz ere, 8 tantuko errenta. Bai, saso txarrin. Bai. Errenta txarra du, nekia. Hori da. Nekia. Indarra gastatzen. Bueno, orain hartzeko alderik handienaz, nik esan dute berriz ere 8 tantuko errenta, baina ez, 13 eta... Bai, 13 eta 15 egon dira gorriak aurretik, 7 tantuko abanteia izan dute, baina inoiz ez 8koa eta oraintxe 8koa momentu honean, ez dago momentu txarrik 8 tantuko errenta izateko, eta hor txari dira. Bueno, gazteak ere bai frontoian, nagusia bakarrik ez, gazteak ere bai, etortzen direla. Gazteak etortzen dira. Bueno, 18 eta 10, Herrike. Bai, alegin egin da, urdin egin, gaiz ezirik eskatu, baina, ezin. Ezin danean, ezin da, ez da, besteik, ez da. Bueno, hortxe, xerita, txen hartzen urdinak, gorriak orantxe, berriz ere aldagelatik bueltan. Ez dute, ez batzuk ez besteak asko berba egiten, orain gorria paia, puntxoa gehiago, Matari da hor, aginte magia eramaten. Baina urdinak purba Burumakur eta... Da kantzuten, nekatuta. Bai, barriketarako gogo gutxi. Bueno. Ez que tanto asko galdu behin jabeta.
beste tanto galduz, gero, partidu dutie oso zaila da. Oso zaila. Bueno. Hortxe dira, lau protagonistak berriz ere kantxan. Ordu asko imidala pelota da jurtetako. Hori da. Noiz ikusten da hor. Edozein kiroletan, ibili esan, nabaritu egiten da, ikusi egiten da hori. Bai, ordu asko inbida hor, aurrera zaitzen. Mata sakera. Izi, baina eskuin esartzeko moduko alitzea garantzat, ondo utzi dio. Matak zer egiten duen, esker gantxoa, ez du behar den moduan gurutzatu, ondo. Zabaletik pilota atzeratu Solatxea, eskuinez Irurita, Zeitik, Lizeaga. Zazpian Irurita. Lizeagak eskuinez, pilotaka da ona. Eskuinez hartuko da. Irurita bera. Lizeaga. Hortxe dira, bi atzelariak, nor baino nor gehiago. Norke erakusten dion bizkarra besteari. Eskerrez. Eraman Iruritak. Olatxeak atzelariari utzi orain Mata botera jarriko da bosgarren kuadrotik. Pilota atzean jarri du. Zazpitik eskerrez Lizeaga pilotaren bila Mata txokoan utzi du. Txapagainekoa igerri egin dio Olatxeak biparet efektuarekin. Mata jaso bere burua lurra botata. Bolea indarrean Olatxeak ondo kubritu du orkantxa Iruritak. Gero Lizeaga pilota atzeratu. Zortzitik eskerrez jaso, Olatxeak nahi duen egiteko aukera txokoan luze, igerri egin dio Matak, eskerrez bildu, Lizeagak orain, pilota atzeratu, zer egiten duen Iruritak, Zortzitik eskerrez jaso, botera jarriko da, Lizeaga, Zabalera, horrek gaiztuak izaten dira ondo, utzi dio Iruritak, orain Olatxea erasola pasatzeko aukera, boleak ala bikaina, ezin, bai indarrez eta baita norabidez ere gaizto jarri du, ezin ezer egin Matak, 11-18. 11-18. Tanto ona jokatu dute urdinek. Ez izteko ez da zurdine partida. Ez. Alegin edan nahi da, hori gauza darra da, Bai. Naiz tante unditxo eta baitzat alegin inge, unetxera. Bai, daukatena eman. Zaskira joan, aukera dutenean, zerbait aldatzeko aukera ikusi. Bueno, jokatu azken finean, jokatu. Hortxe dira, pilotak probatzen, Zaskiko pilotak probatzen. Aukeratu dute, gustoko pilota. Lehen esan duzu, zure ustez kontrako estrategia baliatu dutela. Baina zerreta da. Hori da, ze pilota klase aukeratzen dute. Oin behiz ez da beta. Ez. Baina barrizeko da, pelota gitxia ibili. Hortxe dira. Gorriak pilota probatzen. Irurita. Serio ari da jokatzen, Bueno, bikote gorria serio ari da jokatzen. Bai. Bigoteko horrezak erregalo guzeb ez da biten. Fidegarria da, bikote fidegarria da, ez da? Bai. Ize beti ondi holan bigote zeren batzuk oso hona di na afezineutan. Goine berroi urteta gote zein da afezineu geinek partidu asko jokatzen da nagera, asko jokatzen den parejan. Hau da euretako bat gaur egun, ez da? Bai, hau da euretako bat gaur egun. Bueno, hortxa, tantoa jokoan, eskerrez luze, txokoan Olatxeak, orain Lizeaga, eskerrez pilota atzeratu Zabaletik. Jaso egin du eta eskerpaetan baztertu gainera Iruritak, orain zer, utzi egin dio Matak Iruritari honek eskuinez. Aire Olatxea, berriz ere Irurita, eskuinez. Lizeagak, gora. Iez egin dio pilotak, 19 eta 11. Oparitxoa. Bai, oparitxoa. Hain beste bagizeu. Enbatera joan bai, baina iez egin dio pilotak eta goiko koltsoira. Gorago ez dago gauza hondirik. Teiatua. Enrique.
Oso gora joan zaio pilota. Lizeagari. Ongeraz pelotia segitzen da besti, uste diak itxuria. Hori ere gertatzen da. Norberak aurkariari min emateko aukeratu pilota bat eta aurkariak gustora geratu pilota horrekin. Bona, hortxe da. Sakea egiteko gertu. Unai. Mata. Usai. Segi, este aukera bat, bigarren pasa. Eta honetan matak egiten duena. Bueno, beste aukera bat izango du. Meretzi eta Maika, gorriak irabazten, 2008ko bikote irabazten. Matak eta iruritak osatzen dutena. Eta aurten ere hortxe ongo dira, ez? Txapelaren leian ongo dira, edo? Bai. Oino semifinala jogatu dira, Hor da. Luze jokatuko du. Iruritak. Eskuinez. Ondo. Lizaga, eskerrez pilota atzeratu Iruritak. Sortzitik. Lizaga. Irurita. Iez egindako Olatxea botera jarriko da. Eskerrez pilota atzeratu. Zazpitik Iruritak. Jaso. Eskerrez Lizeaga. Botera, Mata. Iez egin dio pilotak. Eskuinez atzeratu egin du Olatxeak. Eskerrez zer egin du Iruritak. Hor da Lizeaga, aukera du eta pilota ondo atzeratu du. Sartu egin zaio eskerparetean Iruritari, baina ondo moldatu da. Partida serioa ari da jokatzen Irurita. Iez egindakoa Lizeagak, belauniko baina Jaso, Mata, deja da. Olatxearen oraingoa bai. Haze, deja da zabalean, txapaineko bikaina, ezin ezer egin Matak, 12 eta 19. Da inik izan da, utza zinik izan da. Ez, botatako izan da. Botatako izan da. Beharra, hor nola behartuta Lizeagaren pilotakaren aurrean Mata, eta gero irut erditik berriz ere kontrapausoan harrapautu du. Eta txapelak entzeko moduko tantoa egin du Josu Olaetxeak. Beharra tantoa. Gara tanto egin. Bueno. Sake egiteko gertu. Josu Olaetxe azken tantu bikaina hau egin duen pilotaria. Nafarra, unanukoa. Hor da, luze jokatu du. Eskerrez bikain Irurita txokoan Olaetxeak, hierre egin dio Matak. Txokoan kontrasoa Matak, ondo Olaetxea defentsan, eskuina ez Irurita. Eskerrez hartu beharko da Olaetxea, nahiko egin du. Botera jarriko da Mata, eta atzeratuz. Lizeaga behartu duran, eskerrez Lizeaga sortzitik. Mata pilotaren bila doa, esker gantxoa darra. Jaso egin du Olaetxeak. Txokoan hartu eta pilota atzeratu boleaz. Lizeaga botera. Mata pilota atzeratu, zatzela hilanetan Olaetxea eraman egin du boleaz. Gero bote okerra eman dio, egin dio Matari. Orain aukera Iruritaren ez du behar den moduan gozatu, baina ikututa dator pilota ala ere ondo utzi dio Lizeagak, esker gantxoa. Matak oraingoan indar gutxirekin egindakoa kontrasoan, deja da txokoan Olaetxeak ondo defentsan Mata, Irurita orain, zazpitik, eskuinez, pilotaren bilan ordoa. Baina horrez, azkenean botera jarriko da Lizeaga. Eskuinez. Irurita. Berriz ere, keinu egin du Olaetxeak, atzelariari usteko, eskerrez Irurita, eskerparetan sartu egin zaio Lizeagari, nahi duen egiteko aukera dauka. Ondo, Matak, bai, bikain Lizeaga. Hor dejada egin du Matak eta nola kubritu duen kantxa Lizeagak. Hau ere iez egindako baina gainean da eskerrez Olaetxea orain ezer. Esto asmatu gurutzutzerak orduan Matak bipareta efektuarekin eskerrez. Olaetxeak ondo jaso du Matak, pilota atzeratu Lizeagak. Hau da, tikitaka ikusten ari garena, benetan tanto eroa eta azkenerako bat eta erdian. Eskerrez hartzen ahal egindu da. Olaetxea esker gantxoa baliatu gura zuen hortanto amaitzeko, baina bere alaina. Beko koltsoira 32. Zerreien da defensiek. Bai. Eure bedea ondo defenditzen di, baina bestiek ez da galtzen. Ez da galtzen da azkenien urdine galdu. Bate gehiago eskatzen dute, beste bajotzera behartzen zaituzte eta azkenean. Azkenien
Apunto. Hori da. 32, Enrique. Bueno. Azkenerako aldetxoarekin. Bai, atzeneko aldetxoarekin. Pelota nindak, Bai. Ordu bete bat inguru egin. Bai, 57 minutu neurketa Bai. zirenetik. Bai, bero bat amatzazpen. Ez lanerako torri dira, hori argi dago. Deskantzu gitxin, ja. Hortxe daba, sake egiteko gertu. Unai Mata. Sakea da, eskerrez, bildu Lizaga nahiko egin du, Matak zabalean deja da, Igerri egin dio Olaetxak biken defentsan. Iruritak pilota atzeratu, eskuizotamanos. Zahartu da Olaetxea, ondo bildu du Matak, eskerrez nork atzeratuko du pilota, eskerrez Elizeagak. Irurita orain, eskuinez, eraman pilotaren bila doa. Mata engainatu egin du hor. Ez da zer egin nahi zuen Olaetxak edo nekearen ondorioa izan da, baina ia mugitu ere ez da egin oso berandu erreakzionatu du. Ezker gantxoa Matarena 21 eta 12. Aurre izeko lokot ondata, ero luze jotzanin eskerra idea mobidu zen. Bueno, hortxe neurketa borobiltzetik gertu bikote gorria 2020ko txapeldunak. Aurten ere lehiakor, Mata bera, egungo azpitxapelduna da, ez zuen Iruritarekin jokatu, joan den urtean aizpurukin aritu zen, azpitxapeldun izateko. Eta hortxe da, azken tantoa, azken sakea egiteko gertu, azken tantoa izan daitekeena, jokoan, hortxe da, sakea Matak, eskerrez, jaso Lizeagak botera jarriko da, 5. kuadroan, Irurita pilota atzeratu eskuinez. Lizeaga ondo gozatu du oraingoan. Zazpitik Irurita. Lizeaga bostean pilota atzeratu uran ematen. Zazpitik Irurita eskerrez. Atzeratu Olaetxeak pilotaka da ona. Zortzitik Irurita pilotaren bila Olaetxea pasatzen utzi du. Motzigatu zaio Lizeagari alare ondo moldatu da. Eskerrez Irurita pilota zazpian jarri du. Jaso Lizeagak. Mata bizi. Jodu pilota. Eskerrez eraman Lizeagak. Esker gantxoa Matarena. Jaso eginduta nahiko egindu. Olaetxea baina gero txaperak entzeko moduko. Deja da lehenengo esker gantxoa zabalera. Olaetxeak jaso baina gero efektuarekin. Deja da. Egindu Matak neurketa amaitzeko azkenerako ordubeteko neurketan garaipena eskuratu dute Unai Matak eta Josu Iruritak 22 eta 12. 5 eta 2 aurreratu dira urdinak, 5 eta 2 aurreratu dira Olaetxea eta Lizeaga Enrique, baina gerora 9 eta hutseko partziala lortu dute gorriek. 12 eta 6 aurreratu dira eta hortik aurrera nagusi 14 eta 9, 17 eta 10 eta azkenerako 22 eta 12 nagusi izan dira gorriak. Bai. Bueno, esperantzi beuki dugu publiku epez, hiro eta 18 eta 2 izendiak kinelen tanto porzentu, hainbesteko goraberi ikusi ezkero, partidu holan urten dugu. Ez da izen, estrainuko ez da izen. Une batetik bestera, gurekin izango dugu, protagonistetako bat, Gerriko gorriz saritu den Unai Mata, 2008an txapeldun, 2008 batean azpitxapeldun, eta aurten ere gerra emateko gertu Unai, Gabon eta zorionak. Bai, eskerrik asko. Bueno, 5 eta 2 aurreratu dira aurkariak, baina gerora 9 eta hutseko partziala lortu duzue, eta, bueno, bazken finean garaipen eroso xamarra lortu duzue. Bueno, bai, esan duzun bezala, xieran, kostatu zaigu sartzea, ez? Beraiek, ritmoa jartzen zuten, eta gu ezin sartu. Gero, bueno, hor, bosna, berdin dugu, eta pixkanaka sartu gara partiduan. Baina, bueno, partidu horreza ez, nahiko gorra izan dela uste dut, Tantoak oso pilotatuak ziren, eta kostatu zaigu partidu aurre ateratzea, bai. Bai, ordubeteko lehia izan da, eta egia da, amantaiak markagailuan erosoak izan dituzuela, batez ere bigarren esatian, hor 9 eta hutsekoaren ostean, baina lan egin behar izan da, Bai, horretik egin duatzen, baina tantoak gorrak ziren,
pilotak asko gelditu dira, eta pilotak gelditzeko tanto egiteko komedia genituen, eta hor aurren sufritu dugu, tantu gorrak izan dira, baina bueno, zorionez lortu dugu partidu aurre ateratzea. Bueno, 2008an txapela jantzi zenuten, 2008 batean iaz azpitxapeldun izan ziren, ostegunetan askotan etortzen zara urtean zehar Zaldibar aldera. Bai, txapelketa gustoko daukat, bai. Ostegunen jokatzea, izan duen zela, txapeldun, azpitxapeldun, ea urten ere finalean gauden, seinale hona izango da. Bueno, nahi eta bukatze aldera 2008an txapeldun bai, baina pandemia baten erdian eta armaiak utxik zirela, pentsatzen dut pilotari batentzat irabazta, gauzak garrantzitsua dela, baina jente armaietan ikustea horren pareko izan behar dela, ez? Bai, oso harra izan zen guztiontzat, ez? Ona etorri telebista eta armaietara begiratu eta bakarrik gurasoak. Armai guztia utxik eta uste zaten genuen hau zer da. Baina, bueno, ja pandemia pasa da, zorionez armaiak ikusi dugunez jende asko etorria frontoira, espero du disfrutatu izatea eta, bueno, horrela jarraitzea. Disfrutatu dugu, duda barik, zorionak eta segi lanean. Bai, eskerrik asko zuei. Bueno, etxek, aurrelari Nafarraen esanak gustora, nola ez, gustora egon, gaur egin duten lanarekin eta erakutsi duten Enrique bikote lehiakorra direla eta hauekin kontatu egin behar dela. Lehenengo partidan egiurren gustatu zaigu, bigarrenean matak eta iruritak erakutsi dute hautagaiak direla, ez? Bai, espero gendun moruen are egin jabe, euren partidu egin jabe. Da, gorrezek kontra gorri hotze, bai, klar, galdu zelan egin daen gehiago, urdinen failu geurek apuntetatxu eta baten failu da beste giletxuen tantu egin partidu dira bazi. Bueno, eta apurka, txapelketa irabazteko hautagaiak ere dagoeneko kantxan ikusten ditugula eta horrek interesa areagotu egiten du, maila igo egiten du eta armaietan ere giro gehiago ikusten dugu, horrek esan gura du txapelketa ere indarra hartzen ari dela. Bai, gerbe jente askon da armaietan, gero eta gora, lehen gaztin izon iban zerrak eta gaur gehiago ondo nino. Bueno, pilota sale, gure partetik besterik ez, gaurkoan ere gozatu dugu, pilota ikuskizun edarra bat ikusi dugu, afizionatu mailan zer ikusi badagoela baiestatu dugu gaurkoan ere, eta datorren astean berriz hemen izango gara, afizionatu mailako pilota zuei eskaintzeko. Bien bitartean gozatu eta datorren astera arte, Gabon! Gabon!